Bai, parkatu kodia zue, enago dituta Windows erabiltzen eta jaztuta daukandola da bien programa. Bueno, izan bezala, Marko Txupitea naiz, txopi deitzen diate jende guztiak, eta Elik esan duen bezala, euskarazko hizkuntza teknologia librei buruz hitz egingo dut. Orduan, libreak esaten dugunean, lehen Mirenek aipatu kontua, ez da gauza dela publiko izatea, interneten deskargagarri ikusgarri egotea edo librea izatea eta benetan hori berreabilial izatea. Ez da horren teknologia libreak izango lirateke GPL eta holako lizentzia dauzkatenak edo Creative Commons lizentzia batzuk eta bar, ez pizka kokatzeko. Eta hizkuntza teknologiak zer diren azalduko du pizkatxo bat, baina bueno, argi izan behar dizuet, niz naizela aditua esparru zehatz horretan, software librean igual bai, baina hizkuntza teknologia den ez hainbeste, horra, bueno, zehatu naiz hemen jarri dituan eduki gehienak, ba, horretaz gehien dakiten pertsonekin alderatzen, eta, bueno, akatzen bat egiten badu, ba, parkatuko jasue gero galderen turnoan zuzenduko nauzue. Bueno, hizkuntza teknologiak zer diren kokatzeko pizka, eta adimen artifizialari buruz itzen beharko dugu. Azkenean adimen artifizialaren helburuak hor dauzkazuen horiek dira, zazpi, nahiko zehaztuta daude, eta nik uste dut, hizkuntza teknologiak hizkuntza naturalen prozesamenduan edo gehiago kokatzen direla, ez? Natural language processing deitzen den erdiko puntu hori. Baina zerrenda erakutsi nahi nizuen, ze justo gainean daukana machine learning hor agertzen den hori, da adimen artifizialaren beste helburuetako bat, baina gertatzen ari dena azken aldian, helburu hori erabiltzen ari dela, adibidez, hizkuntz teknologietako helburuak lortzeko, ez? Ordan badagor nola baiteko joko bat eta interesgarria iruditzen zaite esatea, ze azken aldian ematen ari den hizkuntz teknologietako aurrerapen handienak justo eremu horretatik etortzen ari dira. Bueno, hizkuntz teknologien mekanismoak, nolabait zailkatzeagatik, ez? Pizkat oso eremu zabala da hizkuntz teknologiena. Bueno, alde batetik dago hitzen prozesamendua, irudien prozesamendua eta ahotsaren prozesamendua, ez? Pizkat banatzeko gauzak. Eta gehiago sartzen bagara hor barruan, agertzen dira ja, ezagunak agian egingo zaizkizuen teknika batzuk, ez, hitz prozesamenduaren barruan, adibidez ikusten duzu hor, itzulpen automatikoa, edo irudi prozesamenduan, OCR ditzen dena, oso erraza ematen duena, baina berez ez dela bat ere erraza teknikoki hori itea. Itzulpen automatikoena ere ikaragarri zaila da, esaten dela adibidez artifizialaren gogorra dela, ez da nola itzultzen den, baina azkenean iaia ezinezkoa dela hori lortzeko azkenean gizaki artifizial bat sortu beharko litzatekeela holako gauza bat ondo egiteko. Ahotsaren prozesamenduan antzera gertatzen da. Daukagu ahotsaren sintesia, hau da ahotsa sortzea, gailuak, ordenagailu dena delako horrek, eta normalen erabiltzen dena da testu speech deitzen dena, testu bat ematen dio ordenagailua eta berak ahoskatu egiten du, ez? Pizkat Xabierrek lehenengo demo horretan egin duena. Berak horretarako Google erabili duela esan du, baina bueno, ikusiko dugun bezala, esango dio Xabierri, urrengoan eolakorik egiten badu, libre bat badaukala erabilgarri, gero ikusi aurkeztuko dizuen bezala. Da gero daukagu ahotsaren ezagutza, ez? Azkenean egiten duena da ahotsa jaso eta gailuak, ordenagailuak, sistema horrek prozesatzen du eta testua sortzen du edo sistema kontzeptual bat edo dena delakoa ulertzeko zer esan duen islariak, ezta? Eta bueno, beste mila gauza daude hor, egin daitezkeena gau laburpen bada eta gainera ez naiz hartuko, bestela denbora gutxi dekin gabiltza. Ni egon naiz ikertzen euskarazko hizkuntza teknologia libreak zeintzuk diren eta bilduma bat egiten eta bar, eta ikusi dituena jente garrantzitsuenak, ez bakarrak, baina garrantzitsuenak horko horiek dira, Eusko Jaurlaritza bera, Bikontek, ez dakit ezagutzen duzuen, fundazio bat, daukala testu-espitz sistema oso nahiko ona, eta erabilitekeena kasu honetan, baina ez da librea horren ez dut aipatuko, Ikalau eta Teknalia.
gero daukago Elhuyar Fundazioa, eta Euskal Herriko Unibertsitatearen barruan badaude ikerketa talde bi, Isa taldea agian ezagutuko zuena, eta OLAP, hizkuntz teknologietan lan egiten dutenak eta gauza ezberdinak egin dituztenak. Bueno, egon izen ikertzen eta ikusi nituen hor GitHub eta ikusten dizue azkenean libreak badira, nonbaiten eskuragarri egongo dira software edo datutegi, corpus eta guzti horiek, ezta? Orduan hortik abiatuta ikusi dut agente ezberdinek dauzkatenak, Elhuyar Fundazioak, Isak, Aulapek eta Eusko Jaurlaritzaren kasuan hor jartzen dut esteka bat, bueno, gero hitzaldia aurkezpena jasotzen duzuen ireki dezakezue. Eta bertan dago pia proiektuaren zerrenda. Gehienak ez dira libreak, baina bueno, hor badago agian goiko esteketan aurkituko duzuen proiektuaren bat. Eta badago ze aurkeztuko dizuet horrietako bat. Orduan, hemen ikusten duzuen bezala, gezi gorri horiekin adierazi nahi dudana da, agente bakoitzak hizkuntza teknologien mekanismo bakoitzean egin duen lana. Orduan, irudi prozesamenduan ez dago askorik, eta agente hauek ez dute zer egin, ni dakidala horren inguruan, beti da ni dakidala, baina, bueno, aurkeztuko dizuet proiektu bat egin duena, eta librea dena noski, eta ikusten duzue, Isa taldeak eta Elhuyarrek hitz prozesamenduan egiten dutela lan gehiena, eta AOLAB berezituta dagoela ahots prozesamenduan. Nik uste dut ezagunenetako den proiektua zuzen dela, zuen ordenagailuetan instalatuta ez badaukazue, mesedez instalatu denok, zuzen.info, ze librea da, eta egiten duena da, zuzentzaile ortografiko bada, eta bueno, azkenean, nik uste dut noizbait denok behar dugula, nik bereziki, eta bueno, Isa taldeak garatutakoa da, Elhuyarrek ere egin zuen Fontspel implementazioa, Firefox, Thunderbird eta olako programetan erabil daitekeena, eta bueno, bertsio desberdinak daude, baina bueno, gehienak badaude batzuk libreak direnak eta erabilgarri. Eustager ere aipatzen dut hor, etiketatzailea da, pizka zaila da saltzea zer den, baina bueno, nik hemen aipatu nahi nuen esan, Eustager Lite hori txikitxo hori dela handiaren bertzio txikiagoa, baina bueno, hori gertatzen da software libreko proiektu askotan, MySQL edo lakorik entzun baduzu inoiz, MySQLek lizentzia bidauzka, badago bertzio bat ordainpekoa dena eta beste bat librea dena, eta software librearen munduan asko egiten da, eta hizkuntz teknologien eremuan ere bai, Isa Pipes, Elisa, Bilakit, eta beste asko, ez? Ikusten duzue, Elhuyarrek eta Isak, ikusi duenagatik, maiz kolaboratzen dutela, proiektu horiek sortzen. Ez dut azalduko zer den bakoitza, ez dakoago denporarik, matxin, gualda, interesgarriagoa aipatzea, matxin Isa taldeak sortu zuen itzultzaile automatiko bada, gaztelaniatik euskarara egiten duena itzulpena, eta arauetan oinarritzen dena, eta bueno, nahiko daukagun itzultzaile automatiko onena da. Bale? Gero, OpenTrad proiektuan kontrako norabidean egin zuten, euskaratik gaztelaniara, hori ere librea da, horra aipatzen dut. Eta gero daukagu ahots prozesamenduan AOLAPek, dauka AOTTS, hau da lehen aipatzen nuena Janirek erabildezakeen ahots sintetizatzaile bat, testu speech egiten du, testu ematen diozu, eta berak ahoskatzen du euskaraz. Bale? Eta gero beste proiektu hori ere AOLAPek indakoa, honek egiten duena da lapurterazko azentuarekin irakurtzen dizkizu testuak, eta oso ondo dago. Bueno, gehienek demoak dauzkate online, eta probatu ditzakezu, animatzen zaituzte egitera. Gero ez dut aipatu, baina, bueno, Bikontekek eta Ikalauk ere egin zuten proiektu bat, librea da nabe bai, baina ez da euskarazkoa, orduan hemen ikanpo utzi dut, galizierarako eta gaztelania eta ingelesa eta olako hizkuntzak tratatzen zituen hizkuntz teknologia librea ere, baina hemen ikanpo geratzen dana. Gero, badaude proiektu gehiago, eta hemen aurkeztu nahi dizkizut, dizkizuet, beste proiektu aipagarri batzuk, ez? Tamen ariketa moduko bat, jolaz bat, oso azkarra ingo duz, ez daukago denporari, baina galdetzen dizuei, lau teknologia hauetatik, badago infiltratu bat, eta zein ez den librea, librea lehen azaldu duan zentzuan, ez?
Badaukagu alde batetik Euskalter, uste dut denok ezagutuko zuela, iztegi Eusko Jaurlaritzaren iztegi bada, online dago eta erabilgarri. Gero badago Androideko teklatu bat, hau ere teklatuakoak, ez teklatu asko daudela Androidentzako, gero azalduko dut. Mitzuli proiektua ere, hau da Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle batek egindako app txikitxo bat, eta gero ikusiko dugu hobeto, eta Common Voice proiektu berri bat Mozillak egin nahi duen, Mozilla Fundazioak, Firefox eta olakoak egiten dituenak, sortutako proiektu berri bat, bale? Eta, bueno, nik aldetuko izu eta ber, altzatzeko eskua, zeinik uste duzuen, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena dena, libra ez dena, bale? Orduan, altza mesedez eskua, lehenengo aukera uste duzuena libra ez dena. 11 inguru. Bigarrena teklatu hori, ahoskatu ezina den teklatu hori, 4. Mitzuli eta Common Voice. 3. Bueno, ba esan behar dizuet oso azkarra zaretela, ze harrapatu duzue Euskal Termen dela librea ez den proiektua. Horretarako arrazoiak egongo dira seguru, baina oso ondo ez dut azaldu behar zergatik, ze egon diren hitzaldien ondoren administrazio publikoko deno dauzkagun mentalitate aldaketa, blokeoak eta hori guztiak hor daude tartean, badakit usei ez dut aipatu, baina hemen uste dut tartean dagoela, eta orduan open data proiektuan ere gustatuko litzaidake gutxi-gutxika gehitzen joango diren datu guztien hoien artean Euskalterren adibidez egotea. Zergatik, Euskalterren daukan ezagutza terminologikoa eta bar oso-oso baligarrea eta hizkuntz teknologia bada, nahiz eta software bat izan, datuak dira, baina hori ere oso garrantzitsua dira proiektuetarako, bale? Zorionak, oso uste baino asko hobeto erantzun duzu eta. Bueno, orain Androideko teklatu hori, Anisoft Keyboard aipatuko dut, euskarazko bertsioa dauka, Androiderako aplikazio bada, eta euskaraz gain beste pilo bat hizkuntza dauzka erabilgarri. Ikustu dezakezu irudian, nola nik mezu bat idazten ari naizenean, bez idazten dut eta berak proposatzen dizkit hitz hori amaitzeko. Teklatu denok erabiltzen ditu horrelakoak, baina honek daukan abantaila da librea dela, eta edonork lagundu ezake honetan. Adibidez, badauka .eus tekla, badauka datraolat, Asier Iturraldek, iametzan lan egiten duen pertsona batek egin du, eta Elbiar Fundazioak ere lagundu zion horre azpian erabiltzen diren datuak eta lagatuz, eta egia esan, denok uste dute zuzen erabiliko dugula, zergatik ez dugu denok Anisoft Keyboard instalatzen. Nik erabiltzen dut orain dela asko, 2000 eta iaztik, eta primeran dabil. Gainena, elean hitza denez, hainbeste hizkuntza jarritzakezu, gaztelan ingelesa, eta hizkuntza saldatu, eta librea denean, nik uste dut interesgarria dela, ez? Badago este proiektu bat, Mitzuli, hau ere Androideko app bat da, hemen ikusten dezakezuen bezala, goiko partean jartzen du euskara gaztelania itzultzeko, zuk jartzen duzu zenbat urte dituzu, edo mikrofonari ematen badiozu zuk esan egin dezakezu, nik hemen esan egin nuen, gero galdera ikurra gaitu nion, eta itzuli botoiari ematen diozunean, berak itzultzen dut esaten du, kuantos años tienes, años hor maiuskularekin, eta bar, baina bueno, nahiko kontzeptuala da, ez, pentsa hauek sekulako tresna denik, baina, hor badago, eta honek segiten duaz, azpitik, Mikel Artetxe da lehen aipatu duan ikaslea, ja ez da ikaslea, ja ikerlaria da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta honek azpitik eraldetzen duena da, matxin, lehen aipatu duan izataldearen proiektu libre bat, Apertium, hori da, beste hizkuntza, hainbat hizkuntza itzultzeko sortu zen proiektu handiago bat, Apertiumek euskararako erabiltzen du matxin, eta beste batzuentako erabiltzen ditu beste batzuk, eta Tesserak OCR, eta bar, ikusten duzu honek, esparru desberdinak, edo mekanismo desberdinak erabiltzen dituela, torregatik ikusten interesgarria dela, zeda ikasle batek egindako aplikazio bat,
eta begira ze emaitza daukan. Hori nahi baduzu instalatu, ba instalagarri daukazue, eta bueno, abisatzen dizuet ez pentsatu hemen kristan itzulpenak egiten dituenik, eh? Baina bueno, honen itzulpen automatikoaren inguruan ere esan beharra dago, badagola beste tresna ezagun bat, Eusko Jaurlaritza bera daukana, ez dakiz izen dauka, baina itzultzailea .euskadi.eu uste dut dela, baina bueno, hori ez da librea, orduan ez dut aipatuko. Bueno, bai, aipatuko duena da, badaudela sortzen beste bat modela deitzen dena, eta horrere, kriston konsortzioa, partzorgo erraldoia, bueno, erraldoia, partzorgoa sortu dute hori egiteko, eta kontatu diatenagatik hori ere ez da librea izango, ze gaina erabiltzen dituen datuak ez direlako libreak. Vale, orduan datuekin, ez bakarrik zubarekin, zubar librearekin ez egiten, teknologiarekin, ez, Xabierrek azeren esan duen bezala, hor daukagu lan asko egiteko, ez. Bueno, Common Voice. Common Voice da speech to test izango da motor libre bat. Honek egiten duena da hitz egiten duzu eta berak errekonozitu eta testua ematen duzu, ez? Transkrizioa egiteko ero balioko luke. Baina, claro, hau libre izango da honen atzean Mozilla Fundazioa da, lan teknikoa ikerketa eta bar, Mozilla Fundazioak egiten du, eta librezale taldea, nik parte hartzen dudan talde ireki bat, deno, hemen dagoen donor apuntatu eta lagundu ezakena, ari da ba, euskarazko moldaketak eta prestatzen. Ez? Lehenengo badaude bueno, fase desberdinak, ingelesa eta holako hizkuntza handiak ja bigarren fasean daude, euskara oraindik lehenengo fasean bakarrik gaude, baina bueno, egin ditugu adibidez webunearen itzulpena, ez dugu amaitu baina oso gutxi falta da, eta gero behar dituguna da ba, testu batzuk prestatu, ba, baldintza zehatz batzuk, eta bueno, speech to test teknologian behar direnak, eta bar, horretarako egon ginen begiratzen, holako korpus libre batzuk eta behar genitu delako, eta hitz egin dudan ikerketa talde eta zentro guztietan esan diate ez dutela ezagutzen jabetza publikoan dagoen horrelako korpusik. Jabetza publikoan esan nahi du ez duzula egilaren izena aitortu behar erabiltzen duzunean. Bale, horrean Mozilla korena planteatu du, eta esan du hau guztiz libra egingo dugu, ze guk sortuko duguna, sobar libra izango da, eta jende askok erabiliko du. Adibidez, Gardena aplikazio horrek erabilezake bere transkripzioak egiteko. Eta orduan, ba, bueno, dena libreena dekin egiten ari da, datu guztiak libreak izatea, sortuko dira gero grabaketak, irekiko da fase bat, sare sozialetan eta ikusiko duzue prestatzen dugunean, ba, jendeak parte hartzeko eta grabaketak egiteko bere ahotza utziz, sistema libre hau sortu dadin, eta horan euskarazko esaldi batzuk irakur beharko dira, gero hori sartuko da, tresna hor aipatzen da, deep speech tresnan, azken egiten duena da deep learning, ez machine learning tekniketako bada, deep learning erabilita, ba, bueno, prozesa entrenatu egiten da, eta prozesu bat egiten da hor, TensorFlow erabiltzen du azpitik, librea dana, eta orduan sortuko dute nik ahoskatzen ez dakidan motor hori, hirugarren fasean agertzen den kontu hori. Bale, torruan, bueno, ba, hau oraindik garapen fasean dago, euskara lehenengo fasean bakarri dago, eta gainera ordu testu asko prestatu behar dira, gero grabaketa asko egin behar dira, zuen laguntza ezinbestekoa izango da, pilo bat ordu grabatu behar direla, gero sistema entrenatzeko. Eta emaitza daukagunean, honek nik uste dut daukanen berezitasuna da, karo, hainbeste hizkuntza batera, prozesatuko dira. Orduan, azkenen elkarlana oso hona da, olako sistema bat euskarentzako librea bakarrik sortzea, ba, bueno, ba, aholapek egin du testu speech, baina, bueno, sekulako sufrikarioak pairatuz eta bar, azkenen dauzkate hor ikerlariak olako sistema garatzen, baina hemen azkenean jende guztia biltzen denean, ba, ikusten duzu. Duzu ez egertatu den, 73 hizkuntza daude dagoeneko, gehiago izango dira, eta ba, sekulako indarra hartzen ari da proiektu hau. Eta daukan abantaietako bat da, odeiaren aro honetan gaudenean, ez gu ohituta gaude, gure telefonoan ematen diogu grabatzeko botoiari, esaten diogu zerbait, eta itzulpena jaisten digu Appletik edo Googletik, eta bar, eta dena odeira doa. Baina, karo, Google-legia nahiko datu dauzka gureak, eta horrein bakarri falta da, guk
ohar lokal bat idatzi nahi dugunean edo ez dakit sistema bat Googleen ez dena mezularitza sistema baten zer esaten dugun eta zer esaten duten jakitea, ez? Hori bakarrik faltako litzake. Ba bueno, sistema hau odeian jar liteke, baina offline ere ibiliko da. Azkenean gaur egun gaioen prozesamendu gaitasuna nahikoa da offline exekutatzeko eta nik uste dut hori oso interesgarria dela, bale? Eta bueno, besterik ez, hemen daukazue liburu pare bat gomendatzeagatik, hemen daukazue referentziak, ez nahi sartuko aipatzen, ez dira justo ni hitz egiten ari naizen gaiari buruz, horrelako libururik ez dut aurkitu, baina bueno, eskerrek asko eta aber galderarik edo iruzkinik daukazue.